Arratsaldeon eta ongi etorri trikititzaleok. Emanaldia hastera doa. Denoi, arratsaldeon Iñaki, eta ongi etorri Lizargarate Trikitixa elkarteak antolaturiko 10. jaialdi honetara. Arratsaldeon bai, arratsaldeon jaione, eta arratsalde oparoa daukagu aurretik. Hamarkada bati errepasoa emango diogu. Gauza berriak ikusteko eta entzuteko aukera izango dugu. Eta gehiegi luzatu gabe, musika egarriz etorriko zinetenez, sar gaitezen ba harira. Jarraian eta lehenengo, holtzan, entzun eta ikusiko ditugunak bertakoak ditugu, oinatiarrak. Hirukote moduan datoz eta Ane, Maili eta Irati dira. Musikari ordu desente eskaintzen xauen hirukote honek, tramankulo ezberdinekin gozatu gura ditue gure belarxak. Beraiek 8 urte zituztenetik oso ondo ezagutzen gera elkar. Iñakik beraien izenarekin aurkeztu baditu ere, niretzako kariñoz, beti izango dira musika eskolako sorgin presiosak. Ederki ba jaione, eta sorgin presiosa hauetako bat, Maili, nahiko abilai da, belarriz trikitixa jotzen edo piezak ateratzen. Gaitasun bikaina aidako. Han eta Irati berriz, elkarrekin hainbat erromeritan, plazak alaitzen dute beste 4 lagunekin batera. Eta era batera edo bestera musikan murgilduta daudenez, Gaitzerdi. Eskerrak elkarteari, soinu eta panderoarekin, kanta dezagun elkarrekin. Poztuz eta alaituz giroa, martxan jarriz gorputz osoa. Horredik, jaba! Martxan jarriz
jarriz gorputz osoa.